Valentziarako batzean gauzek, bakarrik linbiezakoak gauzek eta pañalak eta olako gauzek. Ez daneti da bizekarten, Daneti da bizekarten. Bierboxen ordu bat arte. Eta gaur arrastien. Gaur arrastien seiterritarte. Astelehenean etorriko da trailer bat eroateko Valentziera. Walter Park dagoen hemen enpresa baten, horrek daukia haurek filial bat horrerrien, eta hauren trailerra da, haurek iten dori da indetuzkazten guztiek hauren almazena erango ditu eta gero handik errepartu du. Hori, parte hartze handie dauela. Eskerrik asko eta, matemakia banimetan bada etorten, onartu dute. Eskerrik asko. Ingule.